Biarritzen 20 metro karratuko etxe batean bizi den eta laster kaleratua izango den bizilagun batekin izan gara, 200 euroko alokairu ordaintzen du, baina etxearen jabeak saldu egin nahi du, beraz, joan egin beharko du. Jasotzen duen pentsioarekin beste ezer ez duela topatzen kontatu digu. Arratsaldeon ikusentzuleok alda mugimenduarekin batera laguntza aterabidea xerkatzen du, berekin izan gara eta gaurko erreportai berezia Saran bertan emakumezkoen rugbi taldea osatu dute, Izarrak taldea, Sara, Ainoa, Ezpeleta, Zuraide eta inguruko 30 neska inguru batu dira proiektu hontan. Fabrice Dupont Biarritzen kokatua den 20 metro karratuko etxebizitza batean bizi da duela 18 urte. Bere alokairua bukaerara heltzear dagoenean, jabeak etxebizitza 170.000 eurotan salgai ematea erabaki du Fabrice egoera larrian utzita. Garai oso zailak bizi ditut. Lehen hilabetean 7 kilo galdu ditut. Niretzat oso zaila izan da. Pentsatu dut kalean bizitzen bukatuko nuela, eta egoera horrek beldurra egiten du. Duela 15 urte ez duela lan egiten Fabrizek, bihotzeko baten eraginez. Jasotzen duen pentsioari esker 432 euroko alokairua ordaintzea lortzen du, baina prezio horretan kontziente da ez duela besterik topatuko. Iragarkiak eta webgune ezberdinak begiratu ditu Fabrice Dupontek. Dioenez, alokairu gehienak 500 eurotik hurbil dira. On va plus vers les 500 euros que vers les 400, voyez. Bere irudiko aterabide bakarra etxebizitza sozial bat eskuratzea litzateke. Botere publikoi eskatzen diet etxebizitza sozial bat proposatzea. Sinpleki ordaindu ahal izango dudan alokairu bat eskatzen dut. Ez dut beste aterabiderik ikusten. Beti alokairu pribatuak izan ditut. Garaian lan egiten nuen, beraz beti nire alokairuak ordaindu ditut arazorik gabe. Baina orain, 500 euro ezin ditut ordaindu. Jasotzen duen hartamenduak egoerari aurre egitea laguntzen diola dio. Egoerari aurre egiten diot hartamendu bat dudalako, horrek ditudan kezkak lasaitzen dizkiz. Antsitate asko dudalako gainera. Ez dakit nola pasako den, baina baikor izan nahi dut. Karrikan bizitzeko beldurrez, naiz eta alokairu kontratua bukatu bere etxean gelditzeko erabakia hartu du. Jakinda ere, orain artekoaz gain, kanporatze prozedura bati aurrekin barko diola datozen hilabeteetan. Fabrizek azaltzen duen bezala, jabeak martxoaren 31an bere etxebizitza berreskuratu nahiko du. Bertan geldituko dela jakingo dutenean, user batekin harremanetan ezarri eta honek akiri bat emango dio. Pentsatzen du kanporatzeko prozedura martxan jarriko dutela. Agian, epaile baten aurrean pasabarko dela uste du. Et je devrais peut-être passer devant un juge, enfin, je ne sais pas trop exactement comment ça fonctionne, mais il y aura un temps quand même pour pouvoir me retourner. Bere egoera larria dela badaki, baina hala ere itxaropentsu dago. Je sais pas trop, je vis un peu au jour le jour, donc... Ez dakit txobera, egunez egun bizi naiz. Badaki nire egoera zaila dela, baina itxaropena dut. Gainera, alda mugimenduak asko lagundu nau eta horrek onegin dit. Ça m'a vraiment fait du bien d'avoir Alda à mes côtés. Etxebizitzaren eskubidearen alde Baionan apirilaren batean iraganen den manifestazio baterako deia luzatu du Herrian Bizi plataformak. Duela urte bat Sarako lagun batzuk elkartu eta nesken errutbi talde bat sortzeko ideia ukan zuten. Garaian 10 bat baldin baziren, gaur egun 30 bat neska biltzen dira Sarako Izarrak klubeko emakumezkoen errutbi taldean. Lagun batzuekin egun batez mutikoak begiratzen ari eta ezan gira boari. Hasiko gira guk ere zertako ez. Beraz joan gira Patxi, presidentea ikustetat. 10 neska beroak ginela egiteko talde bat. Beraz Patxi ezan daute bai nahi bauzue egiten aldugu, baina behar duzen neska gehiago. 10 batekin ez da aski beden 25. Beraz, hasi gira behar zelagunekin mitatzea gure inguruan.
Atxeman ditugu orain hogeita bost neska gira. Entzun nuen ekipaz hitz egiten harritu nintzen Sarako lagun guztiak elkartu zirelako. Bitxia zen garaian ez ditugulako sekulan neskak ikusi errutbian aritzen herrian. Sara, Ainoa, Ezpeleta, Zuraide eta inguruko neskak elkartu dira errutbian aritzeko. Lehenengo entrenamendu hura gogoratu du jokalari gazteak. Lehen entrenamendua ez ginen hainitz, 10 bat edo ora, hasi gira, baloia hartzea, jortatzeko. Kasik neskak ez dugu jokatu haintzinen, beraz. Entrenatzailea ere harritua gelditu zen garaian. Lehen entrenamenduan harritu nintzen, ez nekien bat ere zer aurkituko nuen, eta harritu nintzen haientzat dena berria zelako eta harreta zentzuten gintuztelako. Naiz eta hasieran errutbiaren oinarriak ikasi ditugu. Jaz herrian antolatutako lehenengo matxak jendean itzerakarri zuen. Biziki ongi, egin dugu matxa bat, gure lehen matxa, noizen joan den ekainan, bazen jende hainitz. Saratarrak biziki kontentzinen eta argituak, ere bai, beraz orain hainitzek segitzen dute gure taldea. Mutikoak ere bai, neskak ere bai, beraz biziki ongi da. Ikusmina piztu du errutbi talde honek. Pertsona batzuk ez ditugu sekulan estadioan ikusi eta partidara hurbildu dira. Baina hala ere batzuk maila dela eta harrituak egon dira. Geroztik pixkanaka bere ibilbidea egin du Sarako emakumezkoen errutbi taldeak. Eta ez da ibilbide ohikoa izan. Taldeko 4 jokalari Euskal selekzioarekin aritzeko selekzionatuak izan baitira. Guk ez dakigu, baina bai pastu da, egun batez gure presidentea Euskal selekzioa deitu jo eta 4 neskak selekzionatuak girera, beraz 4 gira. Eta orain behitugu entrenamendu bat hastean, ostegunetan. Eta gero da egiteko matxak Espainiarako taldearen kontra. Astero entrenamenduak arrasaten egiten dira eta horrek entrenamendu guztietan parte hartzea oztopatzen die. Hala ere orain artekoa esperientzia oso ederra izaten ari dela aitortu dute. Bizik ongi da, esperientzia bizik ona da. Ikastea bertzen eskekin, badute biziki azkarrak die, beraz guretzat bizik ongi da. Ikasteko bai, eta esperientzia hona da ere, mintzatzea bertzen eskekin, iparaldekoa bizik ongi da bai. Etorkizunari begira, entrenatzaileak dioen bezala helburua da taldea iraunkortzea. Gainera, lehen mailara igotzea nahiko lukete. 30 jokalari izan da denek gehiago jokatzea ahalbidetuko duelako. Bere irudiko 6 hilabeteren buruan egingarria izango da. Argi dena da Sara eta inguruko emakumeak beren lekua lortu dutela zelaian eta leku hori atxikitzeko aintzina jotzeko prest daudela. Uzaizeko! Tutak, tutak! Uzaizeko! Tutak, tutak! Entzun dituzue Uztaritzeko tutak, iaute denboran hemen Lapurdin hitzordu nagusienetako bat da Uztaritzen Hartzaro festivala eta ostiraletan badakizu planak proposatzen dizkizuegula, beraz lehen plana hauxe, Hartzaro festivala bartasi ziren toberak, zirtzilak, dantzariak eta bar, gaualdia gaur 11 DJ Uzkuluzekin eta bihar musikoak erdizka taldearekin 11etan Hiribereko pilota plazan, arratsaldean egun sentia ikusgarria Michela Begeriren omenez, eta ostean Hartzaro kantuz Nat eta Watsonekin 8:30 a los cuarter eta bilaka kolektiboa. Eta igandean, Kaskarotak 9:00 goiti, Bazkaria ere bai eta Errakatapunk eta notatu agendan egun handia asteartean, Zanpantzaren auziarekin eta urtero legez, gero erromeria giro paregabea izan oida beraz lehen proposamena horixe Uztaritzen eta ostean antzokira eramanen gaituzuzuk, ez da Aitor? Bai, ala da, gaur iluntzeko 8:00 Baionan, zuk aipatuzun bilaka kolektiboa ikusteko aukera izango baitugu, baina beste ikuskizun batekin, Gernika ikuskizunarekin hain justu, Martin Arriak, Baionako koreografoi entzutetsuarekin sortu zuten ikuskizuna hain justu. Atzo eta egun ere egon ziren, eta gaur izango dugu azken aukera ikuskizun ederrontaz gozatzeko. Gogoratu, bilaka kolektiboak 10 osatu duela eta taldeak desmasia ura oroitarazteko omenaldi bat egin nahi izan du.
Eta taldearen orain arteko proiekturik handiena dela esan genezake. Ia urte bat baina gehiagoko gira arrakastatxu batzen ostean, esan bezala berriz ere gaur Baionan ikusteko parada izango dugu, azken aldiz momentuz programatzea erabaiki bai duten Michel Portal aretoan, tradizioa eta berritasunak ezkontzen dituen ikuskizuna, sarrerak 10 eta 20 euro artean, adina eta zure forfetaren araberan erea. Mila esker Aitor, eta azken proposamena etxeko txikienentzat, ezta? Hoixe, Baionan iraganen da itzordu bau, hain zuzen, Baionako besta, neguko bestaren karietara, Baionako ikastolek enekantak ikuskizuna antolatu dute bihar Baionako Zizpa gaztetxean. 10 urte pasa dira jada enekantak ekimena sortu zenetik, bideoen bidez, aurrei zuzenduriko kantuak egin, eta koreografiak proposatzen dituzte Euskal Herriko kirolariek, bertsolariek, idazleek, eta musikariek parte hartu dute euskara musika eta dantza uztartzen dituen egitasmo honetan. Baionako dantzaldia arratsaldeko 3etan hasiko da eta arratsaldeko 7 arte iraungo du. Eta jakin behar da, sarrera 5 eurotan markatu salgai jarriko dutela 3 urte baino gehiago dutenentzat. Mila esker eta ikusentzuleok hause izan da guztia, gogoratu, profitatu inauteriez eta guk gaurkoan Artzaro Festivalarekin amaituko dugu. Aio! Bainan bizi girela, segi eta aipa, euskarare parteka eta euskara maita, euskara bizitzea gure esku baita, euskara bizitzea